Arrazkionan hori, Gratikeko udaleko otsailekoiko oso bilkurari hasiera emango dautzugu, eta gai zerrendagaz hasi baino lehenago, urgentziazko puntu bezala proposatu nahi dut gaurko gai ordenean martxoak 8ko adierazpen instituzional bat sartzea, hain zuzen ere eudeletik bidalitako. Lehenengo eta behin bozkatuko dugu urgentzia eta ondoren gai ordenean sartzea. Lehenengo urgentzia bozkatuko dugu, Bildu, GPI eta EAJ, Bailezkoa eta ondoren gai ordenean sartzea. Eskaerak eta galderak aldara baino lehenago sartzea. Bildu, gai ordenean sartzea adieraztea GPI eta EAJ, beraz gai ordenean sartzea. Gai zerrendarekin hasiko gara, lehenengoko puntu bezala ditugu, arteko aktan hartzea dagokio, badago zeu zer honen inguruan komentatzeko? Bi akta bidez. Bi akta dira. Ezinkoa, urtanilekoa eta ohikoa. Bai, aurrekontuena eta beste ohikoa. Bai. Bi izan gero. Bigarren puntu bezala, akatetza dekretuen kontu emotea, inguruan batzordean kontu emon ahal izan gendun, beraz, aurrera pasatuko gara. Hirugarren puntuan, Gatikako udaleko langileen lanpostu zerrendaren aldaketa hala badagokio 2020 urtean udal langileen soldata 2% igo dadin gauzatzeko. Gaien inguruan baita ere, batzordean eztabaidatu genuen eta honen ondorioz plenoetara ekartzeko diktamena bat baita ere. Diktamena hau zera, gaia, Gatikako udaleko langileen lanpostu zerrendaren aldaketa hala badagokio 2020 urtean udal langileen soldata 2% igo dadin gauzatzeko. Espainiako Ministroen Kontseiluak berriki onartu du udal langileei urtarriletik aurrera soldata 2% igotzea. Eta uztailean barne produktu gordinak jaso duen bilakaera aztertu ondoren 0,2 edo 1 bitarteko beste igoera bat edukitzea. Urtarrilaren batetik ondorioak edukita 2% igo behar zaie udal langileei eta hori gauzatzeko Gatikako udaleko langileen lanpostu zerrenda aldatu behar da 2%aren igoera jasoaz. Diktaminatzen da eta emaitza aldekoa izan zen. Beraz, proposamen berbera mahai gainean jartzen dugu orain plenoan bozkatzeko. Bildu? Bai, izan da. Claro. Ostable. GPI, bai. Eta EAJ, vale, claro, diktamena plenoan, ezberdina izan daiteke bozka batean zein bestean. Nik ez dut badezpadan, zuk ez duzun esan zeu zer, nire hautan jarreko, bai? Orduen hau batez eta hasierako onarpena jatzo eta Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko du irabakia 15 egunez jendaurrean egon dadin, jendaurrean dagoen momentuan ez badago reklamazioen hori, beti gotzak. Eskerrik asko. Gai zerrendako laugarren puntura pasako gara, Gatikako udala eta Bizkaiko Foru Aldundiren arteko hitzarmena hiri-hondakinen tratamenduaren zerbitzuaren prestazioa egiteko. Honen inguruan baita ere batzordean tratatu egin genuen, hau da, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gatikako udalaren arteko hitzarmen bat hiri-hondakinen tratamenduaren zerbitzuaren prestazioa egiteko eta hitzarmena sinatzearekin bat proposatzen zen baita ere hori da, udalbatza honek 2 ordezkari izendatzea. Hiriko hondakinen tratamenduaren zerbitzuaren prestaziorako bi alderdien arteko, bi entitateen arteko lankidetza hitzarmena sinatzea helburu du akordio honek, zerbitzua garbikerren bitartez emango da, jarraipen batzorde bat egongo da, eta udalak 2 ordezkari izendatu beharko ditu. Hitzarmena 4 urterako izango litzateke. Momentu horretan, diktamena aldekoa izan zen, emaitza positiboa izan zuen, eta gaurkoan, plenorako, proposamen berbera egiten da, baina horrengokoan proposatzen da ordezkari bezala, Nekane Garmendia zertutzat bata izatea, eta bestea Amaia Otazua. Onarpena eta 2 ordezkari horiek.
Hori da, beraz proposatzen da hitzarmenaren sinatzea eta ordezkari bezala Nekane eta Maia sinatzea. Bozkatzera pasatuko gara orain, Bildu. Guk honetan zalantzak dauzkagu, eta nintzen etorri komisionera, eta igual nire zalantza dira Maiarena baino. Baina nik hemen ikusten dut, ikusi nahi izan dut, aurreko urtetan eskatu den eskari bati edo erantzuten saiola. Hau da, kontrolatzea zenbateko kantidadea produzitzen dagoen gatikat. Horren neurketa egingo da, ezta? Espero dugu. Orain arte guk eskari hori egin izan dugu eta momentu hartan bilketaren arabera eta bar, eta zeukaten tresnaren arabera eta posible etzela esan ziguten. Baina, claro, gainera guk hondakin horien batzea bananduta daukagu, alde batetik Garbikerren kontenedore begiri hauek ditugu, beste alde batetik bestelako kontenedoreak mankomunitate bitartez daukagu batzea, eta orduan Garbikerrekin proposatzen den hitzarmen honek, horretaz aparte bestelako berrikuntza batzuk ekartzen du, baina gehien bat izan dira legedia edo araudia aldatu izan dalako, Baina, bueno, hemen puntu batean, el Ayuntamiento de Gatica aprobará su representación en Garbikea en calidad de entidad gestora delegada para la gestión electrónica de los documentos de aceptación y documentos de seguimiento y control de los residuos procedentes del Ayuntamiento de Gatica, con destino a cualquiera de las infraestructuras de tratamiento, por el mismo periodo de vigencia que este convenio. Orduan, horren jarraipen egin ahal izateko, nik uste dut identifikatu beharko dituela zeintzu diren Gatikako hondakinak eta zeintzu diren beste herri bateko hondakinak, ezta? Eta bide batez, horren kontrola eramango badute eta horiek identifikatuko badituzte, nik ez dut ikusten inolako arazorik, euren partetik, horren neurketa egiteko. Bai, horregaitik daude bi pertsona izendatuta, jarraipen hori egin ahal izateko. Eta beste alde batetik, mankomunitatean ere bai, pliegu berriak egiten ari garela, eskari edo baldintzetako bat baita ere izango da neurketa horiek egitea beste ontzietan, eduki ontzietan. Beraz, danaren kontrol bat eduki ahal izateko. Eta horren informazioa hemen gero emongo da, edo zelan emongo da, edo eurek izango dira bitarteka. Eskura garbi izango da, hori ordezkaritza. Nik ulertzen dute ipintzen da hor. Interesgarriena eta eraginkorrena izango dela, beraiek jarraipen batzordea daukaten bakoitzean, hurrengo batzordean guri azalpenak ematea. Dagokion batzordean, ez? Beste udal gainetiko batzarretatago zenean, barruin egiten dugu moduan. Horietan pasatu danaren, gero reportea pasatu. GTI? Bale, holan bada eta holan etorten bada, geure planteamentua aztenitzeko zan. Benetan, hori holan izango da, neurtzeko posibilidad bada, eta gau kontroltzeko posibilidad bada, egotea dago horrena, eta aztertzea. Garai honetan eta horren zaborte egiten eta dagoen horrekin baina oin da, eman berdana posu eta aurrera ere. Bai, gu baiizkoa. Orduan, hau batez, txarmenari atxekin nahi bai eta sinatzea eta Nekane eta Maia izendatzea jarraipen batzordeko. Gatikako udaleko ordezkarikoz. Gai zerrendako hurrengoko puntua, martxoaren 8 dala eta Eudelek proposatzen duen adierazpen. Martxoak 8ko adierazpen instituzionala. Emakumeen mobilizazioak mundua eramaten duen emakumeen boterea. 1992an, martxoaren 8a, emakumearen nazioarteko eguna esarri zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Martxoak 8ak emakumeen grebak oroitzen ditu. Historian zehar euren eskubide laboral, ekonomiko, politiko eta sozialak aldarrikatu dituztenak.
Borrokek aldaketak ekarri dituzte legeetan, gizartean eta kulturan, eta gizarteak berdintasun eta demokrazia maila handiagotarantz aurreratu dituzte. Hala ere, emakumeen borroken garaia ez da amaitu. Mundu osoan eta gure tokiko komunitateetan oraindik ere emakumeenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak daude. Emakume izate hutsagatik. Bereizkeria hori beste batzuekin gurutzatzen da. Klase, etnia, adina, kultura, sinismenak, migrazio estatusa, sexu orientazioa, genero identitatea edo gaitasunak besteak beste. Bekin ekintza plataformak 25 urte bete dituenean, belaunaldi berriak bat egiten du giza eskubideak defendatu eta genero berdintasuna lortuko duten ekonomia, gizarte eta sistema politikoak irudikatzeko borrokan, inor bazterrean utzi gabe. Munduko mugimendu honen ustez, generoen arteko berdintasuna ez da soilik oinarrizko giza eskubidea, baizik eta mundu baketsu, oparo eta iraunkorra lortzeko beharrezko oinarria. Garapen jasangarrirako helburuetan jasotzen den bezala. Berdintasuna gizarte osoaren mezu bakar gisa aldarrikatzeko garaia da. Emakumeen borrokek eta kaleetako mobilizazioek instituzioei konpromiso irmoko ariketa egitea eskatzen digute. Genero harremanak eraldatzea gure udalerrien eta gure administrazioen bizitzan. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak errotik kentzea eta egiturazko indarkeria horren biktimak erreparatzea. Baldintzak eta aukerak eraikitzea izaera guztietako emakumeek tokiko bizitzako ekonomian, gizartean, politikan eta kulturan parte hartzeko. Diskriminazio mota guztien aurka borrokatzea. Bizitza herria ekarriko duten gizarte antolakuntza erantzunkideak diseinatzea. Tokiko euskal gobernuok konpromiso horiek gure herri eta hirietan egia bihurtzeko politikak diseinatu eta kudeatu behar ditugu. Eta horregatik, Gatikako udalak konpromiso irmoa adierazi du berdintasunezko gizarte inklusiboa eraikitzen laguntzeko. Pertsona guztien eskubideak eta parte hartzea bermatuko dituena tokiko bizitzan. Honako neurri hauek abian jarririk. Toki eremuan berdintasunaren konpromisoan aurrera egiteko neurri posibleak. Udalerriko emakumeen baldintzak eta egoerak sistematikoki aztertzea baliabide, ondasun eta zerbitzu guztiak eskuratzeari dagokionez, bai eta tokiko bizitzan parte hartzeari dagokionez ere, desberdintasunak identifikatu eta zuzentzeko. Tokiko bizitzako emakumeen eta gizonen berdintasunerako Europako gutunari atxikitzea eta gutunean zehaztutako konpromisoak aplikatzea bere lurraldean. Tokiko berdintasun politikak bultzatzeko langile eta baliabide nahikoak dituen egitura egonkorra edukitzeko urratsak egitea. Toki mailan edo beste udalerri batzuekin elkartuta. Emakumeen eta gizonen berdintasunerako tokiko ekintza plana garatzea, haren eragina ebaluatzea eta emaitzen berri ematea. Tokiko arauak arian artikulatzea berdintasun politikak garatzeko eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzen dela bermatzea. Indarkeria matxistaren arretarako eta prebentziorako tokiko koordinazio protokoloa garatzea edota eguneratzea. Tokiko jardueretan indarkeria matxistaren biktimei erreparazioa emateko printzipioaren aplikazioan aurrera egitea. Udaleko arau, programa eta zerbitzuen genero eraginaren ebaluazio arinean garatzea. Udalerriko emakumeak ahalduntzeko programak eta ekimenak garatzeko espazioak eta baliabideak eskaintzea. Toki mailan emakumeen erakundeekin eta erakunde feministekin etengabe komunikatzeko espazioak antolatzea, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako tokiko politikak diseinatzeko eta ebaluatzeko. Berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako euskal udalen sareekin, berdin sarea, bat egiteko urratsak ematea.
Sare horren helburua da indarrak batzea eta tokiko gobernuek elkarrekin jardutea berdintasunaren aldeko eta emakumeen gaineko indarkeriaren aurkako politikak, programak eta zerbitzuak bultzatzeko, indartzeko, koordinatzeko eta ebaluatzeko. Azkenean, udal honek dei egiten die herritarrei emakumeen nazioarteko egunaren gainetara mugimendu feministak martxoak 8 antolatu dituen mobilizazioetan era aktiboan parte har dezaten. Udeletik aurten etorri jakun adierazten proposamena eta bozkatzea jarriko dut. Bildu? Bai, eta azaldu nahi dugu gure bozka. Aldeatik, udeleko parteide garelako eta talde horretan parteide izanik, honi ez ezatea, ez dueleko ondo. Baina bai ikusi dugu, gero hau ekarrita, udeleko hona ekarritako mozio honek, hemen udalean lan benetan serio lan egitera behartuko gaitu. Puntu hauek, naiz eta alkaskoak izan edo neurri posiblea jaso, jakin nahi dugu benetan gobernu batzordetik hauek guzti hauek garatzeko asmorik dagoen, nik ulertzen dut baietz. Ez dela aukera gongo litzateke punturen bat ditzeko. Horrela bada guk ikusten dugu berdintasun plan horren forma hartzeak eta martzan jartzea ezinbesteko dela, baina ja. Eta gure zalantza da puntu hauek guzti hauek garatzeko oraintze onartu ditugun aurrekontuak edo onartu diren aurrekontuak nahikoa diru edo ikusitza dukatzen egitarako. Horren balorazioa egin edo horri dimentsioren bat egon zaion, honek zer ekar dezaken alde batetik. Eta gero bestetik, zera, honi bueltatxo bat emanez, borroka hitza aipatzen da, eta ondo dago, horren hitzorik jasotzen aldeko gara, eta kalean defendatu behar direla eskubideak. Orduan, jakin nahiko genuke, azkenengo paragrafo honetan, udal honek dei egiten die herritarrei emakumeen nazioarteko egunaren jarietara mugimendu feministak martxoaren 8 antolatu dituen mobilizazioetan era aktiboan parte har dezaten gonbidapen hau zelan inguruan. Dokumentu hau hemen geldituko da 4 horma hauen artean geldituko den dokumentu honi beste buelta bat emango zaion, jendea gonbidateko zaian modu efektibo batean, gutun baten bitartez, kartelak edo baterako diren, eta badakit agenda bat osatu dela, eta agenda horren berri emango gain, eta zelan. Guztiz bat egin dugu zure reflexioekin, gure alderdia baita ere eudelen parte den heinean ezin genioke ezetzen mantestu honeri, minimo batzuk dira, guk asmoak danak aurrera eramateko, baina alden heinean, hau da, kritika zelakoa da, eta dituen errekursoen heinean, aurrera eramateko asmoa daukagu. Partida presupuestario aurrekontuaren inguruan, guk ikusten dugu berdintasuna gai zeharkakoa transversala dela. Hau da, berdintasun partida zehatz bat dauka, adibidez, berdintasun planaren garapenean eta aholkularitza enpresa eta korrendo egin beharko dira eta horietarako daukagu, baina bestelako ekintza asko, beste partida askotatik urtengo dira edo beste batzuk ez, hau da, gauza askotan, pliegoetan aldaketak egitea dira, gure besteekin harremanak izateko moduan izango dira. Gauza asko daude diru barik egin daitezkela gure ohitura eta lan egiteko forma asko aldatuz. Beraz, uste dugu daukagun partidarekin nahikoa izango dela, partida zehatza gehien bat aholkularitza zerbitzuarentzako eta izango dalako edo bestelako ekintza finko batzuentzako, baina hemen jasotako beste puntu asko
bestelako partida batzutatik etorri daiteke esan dugunagatik, zeharkako gaia dalako, eta berdintasun perspektiba, edo genero perspektiba hori gure eguneroko gai guztietan, partida guztietan sartu behar dugulako. Eta berdintasun planaren garapenaren inguruan, igual honintzek nik baino hobeto azalduko dut zertan gauden eta zein dan asmoa, baina bai azken galderari izanez, gaur bertan jaso duzuen ja sareetan jarri dugun martxoaren 8-aren inguruko agenda eta aste bukaeran eta evoluzionatuko dela, eta horien artean puntuetariko bat da deialdia egitea Gatikako herritarrei manifestaldian parte hartzera, modu aktiboan parte hartzera. Deialdi bat egin dugu Baltera joateko, Bateko Gatikatik. Eta berdintasun planean egunen egon zuk nahi baduzu... Bai, batzordetan bere komentatu dugu, pasadan urtean, 2019 urtean, bai egin zen diagnostiko bat, apur bat, zeintzuk behar izan ikusten ziren Gatikako udalean berdintasuna horrean. Dana dago egiteko, egia esan urte guztietan egiten dira ekintza konkretu batzuk, baina berdintasun plana orain arte ez du izan. Eta diagnostiko horretatik berdintasun plana egiten zen, eta hor plan horretan bai badauz hemen adierazpen honetan jartzen diren puntu batzuk, eta gero beste batzuk guk udalean ikusi ditugunak behar izanak, diagnostiko horretan parte hartu zuten bai elkarteak, bai langileak, bai herritarrak, eta horren mundu guztiak nahi izan zuen pertsona guztia parte hartu zuen. Orduen gauza batzuk adierazpenean jartzen dituenak, eta beste batzuk ikusi ditugunak herrian bertan tokiko eskaerak egon zirezenak hartu ziren, ez? Eta, orain urtarrilean emakundera eskatu dugu diru laguntza ere bai, berdintasun plana aurrera eramateko, guk bai badaukagu gure partida, baina horretaz aparte bere bai eskaera egin dugu, ez? Eta, lehizurik esan dagoena, esadoz, zuekaz, eta adierazpenak esaten dagoena maz. Nik oso ditu nahi orduan jabaluzkagu bi gauza potolo batzan jartzeko. Larrialdi klimatikoaren antzeko prozedura baten bitartez, puntu batzu zehaztu ziren mozio baten bitartez, hori ere martzan jarri behar da, berdintasun batzordea, berdintasun plana jarrian jartzeko eta hori forma emoteko batzorde bat, ez dakit zin izango den zuen asmoa, zelan bultzatuko den hori, parte hartze zabal baten bitartez, ez dakit, baina hori ikuspok bestea bezala, lehen batzan jarri behar. Hau batez onartuta, bildu bat egiten. Eta EAJ-koak, bale? EAJ-koak, bai. Bosgarren puntua, eskaerak eta galderak, komentateko. Seigarren puntua bai markatu adierazpena jarrena zen, beraz eskaera eta galderak seigarrena. Taldeek badaukazu zerbait komentatzeko edo esateko? Bilkurari bukaeran nago dugu eta publikoa